Atutxatzak agirretar Pablo nazi, gurasoia. Benitea da baiti Etxeberria, Utzaganekoa. Xabier Goitiandia Gorrotxatigi, hasieratik 2 urte bazkide ume barik ikastolan, eta gero 6 urte ume akaslea. Bego Azarloza Goiria, bazkide ume barik. Orduko denborazan euskeraren egarri izan ginen, euskaldun guztiok. Eta alegin guztiek egin behar ziren, zeus ere abian epiteko ze bestela gure euskara galdu egingo duzan. Da herria berak bat egin da, batute, laster apain daugin duzen horrek ezo guztiek, eta gero aukerak egin duzen, gizon handiek egon zirelako gure arte. Bat Aldazabal, Gerban, da besteak beragaiek espasan izan guk eske ginen egingo ikastola hau. Hau ikastola hasteko, diru pilo bat behar genuen, eta orduen kredito bat behar genuen. Eta eskatu genuen kredito bat Instituto del Crédito Oficial Madrilekoa. Eta orduen paper pilo bat eraman zen horra. Eta hilean ni joaten nintzen Madrilera, aprobetxatzen ni hor lan egiten nuen eta eramaten nuen paper. Eta baten eskatu ziguten eramateko akta liburuko. Eta gu pentsatzen zertarako nahi dute aktak, eta eraman behar da, eraman genuen. Eta gero hilabete barru joan nintzen batzen liburua. Eta gizona irakurri zuen akta guztiek. Eta hasi zen galdetzen nola funtzionatzen zen ikastola, zer zen kooperatiba, zer gaitik ez da. Eta anekdota bat, zabaldu zen liburu, eta zu hemen ipinten deu, datorren hilean 19etan jaia egongo da, eurie egin bai ala ez. Eta hori da, zuek famatu ezarete. Hain beste animo deko zuek jai egiteko, naiz eta euri izan zuek, lortuko dozuek. Zuk ematen badiguzu dirue bai. Diruak eta batzeko eta, orduen ardura batek egin duen. Kantzela sartzen bazkuen, laune sartu duzkila, alane musien daktutia jogatzeko. Nik neski eta mutile, botaten eusen eskolara, detortu ziren, Utzaganen bizi ginen, detortu ziren bata Akuriasetik, besti Gerniketik, Anderinoak. Da Olga, da besti izan dagoen izin Akuriaseko, da ekartuztien kotxiaz, ikastolara, beha ona ez. Ikastole, izan, ez da ikali ezerdinen, Don Adolfo eta Don Andres izan orduan. Da gero, hau izan nien, hemen eitiko, emon gainune, diru bete eitiko, esan dirurik eta. 91, eukin genuen izan egune batzarra egitekoa, eta batzarra ikastolako batzarra nahi dut esan, eta orduen izan famatu ez horitzarrez 21, otzaila 21, febrero, zelan zana, Tejero, golpide, eta egon ginen danok arduratute han ikastolan batzarra egiten, kide guztizek, eta esaten, hize paseko da, hemen zer jaseko da, itxengo da behau, edo ez, torriko diez ona, oso, egune mingarriz izan oroar, baina guretzat bereziki izan, azpimarratziarren, hori, baina, tinko egon ginen han, izerren ikastolan, han egon ginen danok. Epe horretan, bakarrik izan da, aukera bakarra euskeraz egiteko estudiaz, aukera bakarra izan zen ikastola, eta horregaitik bultzatu egin behar da, eta pozik gaude, hainbeste urte eskero, hemen dago gure fruitu. Handik Lupetzartetik, ona etortie, eta proiektu hau herrizena zan, segon ginen eskatzen dirue, hainbe jentieri da, hainbe jentie emoe bat dirue, eta hemen da, gurtu esan,
bueno, errez hau dala, oroar, euskeraz ikestie, ez, eta hau lortzie, bueno, niretzako bentzet, eta, ez, da posgarriz da. Herrie euskeraren goze da, berak emotzen nortasune herriari, da herritarrak eskain, ni orduntzu guztera be, euskerari nortazu dizi. Hori geuzea garrantziena da. Euskara bizi du, bizi lagu, Euskara